Piskat ostegunean hasi ginen Tolosa, Zuria, Loreetan eda museoen egunerekin batera, eta aurten edo Loreta landare azoka berezia da oso, zati berriz Berdura plazara edo gerturatu gea, eta bueno, importantea zen eta iaz edo ba, oi, lorategi efimero bat edo izatearena, eta aurten ba, bueno, piskat edo jarri ginen Tolosan eta bueno, larun batero Berdura plazan dauden mintegi guziekin, eta bueno, esan genien edo ba, urten goleloa piskat edo bueno, uztartu bertzutela, ez da? Ba, Tolosa, Zuria, Loreetan baita, baina bueno, memoriari lotuta, eta bueno, nik uste gauza ezberdinak jarrexo genitun eskaera ezberdinak, eta bueno, ba, hau izan da edo ba, puntu gehien lortu duna, eta bueno, hau da pixkat edo adierazi nahi dana, ba, uztartu, lorontziak, txuriak dira, eta gero irakurtzen baldin badezue, ba, hauen pixkat edo uztartu egiten du, bo, gure saia dana, ez da, ba, azokak, kultura, bueno, gauza ba, asko uztartzen ditu, eta nik uste eta hori dala erakuz, lehio aproposa edo dana dalako. Eta bueno, pixkat edo aurten ere, badakizue buru handi eta arraldoien konpartsa edo, ba, bere ametsak pixkanaka egiari direla bihurtatzen, eta bueno, beraieke bai, maiatzako hogeieko egun hau edo aprobetsatu nahi zuten, ba, beraiek edo atera dituzten, ba, bueno, figura txiki horiek edo pixkat inaugurazio, orduan uztartzu dugu lorategia, eta beraien edo, ba, bueno, martxan jarri duten proiektu guzti honen uztartzea. Eta hori izan da pixkat edo lorategi honen inaugurazioa, bi gauzak uztartu, bai Loreta landare azoka, eta baita burua hundien eto, ba, ditun etorkizunerako amets guztiak, aber, ba, egi bihurtzen diren. Bai, pixkat edo gure, bueno, lantzen dugun hiri ekonomiaren mai horretan, iaz edo gai, bueno, hau aterazan, mai gainean aterazan, eta jarri zuten, eta bueno, jugundea urten zehar edo lantzen, eta bueno, hori da pixkat uztartu deguna museo lore landare azoka, eta bueno, baita edo Tolosaren edo, nik uste edo zerbait ezberdina badiela Tolosako erraldoiak eta buru handiak badirela, eta hori da pixkat edo uztartu ditugun gauza guztiak. Etorkizuna begira, ba, bueno, gauzak edo mai gainean gauza asko ditugu, idoia asko, eta bueno, niretzat edo importantea da, bueno, ba, azkenen eragile ezberdinen lankidetza hori, ez da? Eta hori da, ba, bueno, azkenen edo Tolosa ezberdin egiten digun horri. Bueno, ba, Inigo Azpiazuk edo landu duen edo lorategi hau, ba, bueno, gaur izaten da inaugurazioa maiatzaren 20ako, baina bueno, helburua da, ba, udazken arte edo lorategi hau mantentzea. Lorategi hau edo, ba, jungo da pixkate da, bilakatzen egongo da, ze, bueno, guain horrela da landatuta dago, baina bueno, eguzkiaren menpe eta berak esaten duen bezala, ba, bueno, jardinoi jungo da pixkanaka, ba, eraldatzen edo dana dalako. Eta bueno, izango da pixkat edo udazkenera arte edo irango dugu eta ja udazkenean hasiko gera gure ekintza bereziekin. Goxua, babarruna, txuleta eta beste hainbeste. Eta izango da helburua.